Antzeslaua munduko beste lurralde eta kultura ezagutzeko aitzakia da. Herrien arteko mugak gainditzeko ikuskizun bat. Gure arteko ezberdintasunak ohiturak besterik ez dira, eta ohitura horiek aberasten duten planetaren dibertsitatea, aniztasuna. Txinatarrak, arabiarrak, eskimalak edo afrikarrak gu bezalakoak dira, eta elkarri lagun dezakegu. Gure gizartea gero eta anitzagoa da, gero eta mestizoagoa, eta besteengandik badago beti zerikasi. Azken urteotan berpizten ari den xenofobia bazterturik elkartasunari deialdi bat da. Badago ere mezu ekologista bat. Gure protagonistek bisitatzen dituzten lurralde guztien animaliak bizi dira ere, mehatxatuta eta desagertzear dauden espeziak. Gizaki eta animalien arteko oreka defendatzen da. Esta obra es una excusa para conocer y valorar otras regiones y culturas del mundo e intentar superar las fronteras entre los pueblos. Las diferencias entre los distintos pueblos sirven para enriquecernos. Personas chinas, árabes, esquimales o africanas son como nosotros y nosotras y podemos ayudarnos mutuamente. Nuestra sociedad es cada vez más diversa y siempre hay que aprender de los y las demás. También hay un mensaje ecologista. En todos los territorios que visitan nuestros protagonistas se encontrarán diferentes animales, especies amenazadas en peligro de extinción. La presencia de todos los seres vivos garantiza la conservación del planeta. Orain, antzerkiaz disfrutatu eta grabatzen egoten bazarete detaile asko galduko dituzue. Beraz, gomendatzen dizuegu erne egotea, eta guk egingo dugun bideoa eskolako blogera igoko dugu. Ahora, disfrutar de la representación, y para poder disfrutar de todos los detalles no es necesario que estéis grabando, ya que el vídeo se subirá al blog de la escuela. Mila esker. Eta zenbat hauts. Ganbarez da garbitu nire aitonak supete erabiltzen zutenetik. Trapuzaile biltegia dirudi. Traperos de Maus edo. Iñaki, bukatu alduzu merienda, jan alduzu platanoa? Bai, ama, bukatu dut. Iñaki, zer zabiltza ganbaran? Hautza oso kaltegarria da zure alergiarako. Jaitsi beraraze. Bai, amak arrazin guztia dauka. Hautza ez da batere hona nire alergiarako. Baina eski oso aspertuta nago. Nire gelako lagun guztiak kanpaldira joan dira eta hemen bakarrik geratu nahi. Iñaki, berriro zurkari zara. Geizteko ganbaratik esan dizu. Geizteko! Bai! King Kong honek gustora jango luke nire platanoa. Itxasontzi hau bezain mugatuta nago. Nik ere itxasoa zeharkatu nahi dut. Aurrera nire marinelak! Iñaki! Jaitsi beraraze. Hautza oso kaltegarria da zure alergiarako. Geizteko! Bai, amak arrazin guztia dauka. Hautza ez da batere ona nire alergiako. Baina nik ez dut eztulka hemen, beste bat da bil eztulka. Nahikoa, zaude izilek txikito. Ni txikito? Eta zuk akanarru hori?
Mugitu eta mugitu, hautza errotu duzu. Eta ni alergikoa naiz, hautzari alergia diot. Ni bezala. Ezagutzen zaitut, zu Iñaki zara. Eta zu? Ezen nahi mokirin batekin izena, bera noa erotu baino lehen. Kontu zer diozun, iratzoa naiz, eta hau niretzea da. Zeu, nirea da. Bera, nire una suena. Zu jaio baino lehen, zure gurasoak jaio baino lehen, zure aitonamonak jaio baino askoz ere lehenagotik bizi naiz hementxe. Kutxa honetan bertan. Eta kutxa horretatik atera gabe zer aspertzen. Aspertu, gustatuko litzaidake aspertzea, baina ez dut aspertzeko astirik. Kutxa honetatik atera gabe ez zara aspertzen. Kutxa hau ez da norabiteko kutxa magikoa da, bidaiak egiteko makina. Bidai agentzia bat bezala. Kutxa hau edozein tokitara eramaten zaitu. Probatxa gustatuko litzaidake. Iñaki! Zu ez bazatoz zure bide igoko naiz. Oma badator, eraman azatzen nora edo ara, bera etorri baino lehen. Baina nora? Edozein tokitara, guazen! pero no ha podido ir porque tiene alergia al polvo. Como se aburría, ha subido al saballao de casa. Como ahí no suele haber polvo, y ahí se ha encontrado con un duende que vive en una máquina que teletransporta a cualquier sitio del mundo. Ez behar handia, Mohamed. Ala hidrogeniak lanparaziki ez egin du. Gure gameiak askatua. Nahi gabe ez dut. Zagariak ninguen, zertzora izan behar nuen. Zu beti egarria. Horregatik esatela garritua baino errabiago. Zoaz lan egitera. Ez dut lanik gero eta karabarna guztiago dira. Gaur egun ezkaki, merkantzia guztiak kamioiek jarri gaitzuta. Turbanteraino naukazu. Koitasun gire demote joroba? Koroba dizu, emeko dutaz zure konkorra da. Konkor bikoitza, beraz birritan jorobatzen gaituzu. Zer meduzko orain? Mohamed, guzti ez zarazu burua. Sekulako erosta daukat. Zeratik usterezik nik burua? Mohamed, deitzen zailako, ja. Mohamed.
espejismo bat. Amaiz askoetan nago berriro, egan behar duzuga aderotura esnatzen bat. No bueno, no bonito, si barato. Nire kutsa ez da merkea, kutsa magikoa da. Kutsa magikoa? Gure baukagu kutsa magiko bat. Kutsa ez, lanpara bat zen, genioaren lanpara. Baina dagoeneko ez dago geniorik. Nola ez, lehen baina asko zer lehenagotik, genio duzuet, genio oso egun bizian. Kontxo, Nafarroan gaude berriro! Nik lagunduko dizuet. Nik lagunduko dizuet. Bo! Nik lagunduko dizuet Aladino genioa bilatzen. Baina guk ez dakigu non dagoen. Nik ateraziko dut eskutua dagoen tokitik. Aladino! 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 Begira non zegoen? Ez, jakin badakigu nahiak emateaz nekatuta zaudela. Justu kontrakoa. Nahiak ni zuri emango dizu. Nik kutsa hontan bizi naiz eta ez nabil protestaka. Zure lehen hasiko nahia eman aldiz. Naia eman dio! Nire bigarren naia, itxasontzi batean bizite eta ez da zamortuko aretan. Zure bigarren nahia ere eman alago. Bigarren naia ere eman dio! Eta nire bugarren naia, eman eta guztaka zigoatzea. Guzti gotzea, zergatik guzti gortu. Lanpararen barra sartu nintuzelako. Nik kutsa hontan bizi naiz eta ez nabil protestaka. Oso ongi iruditzen zait Mustafa eta Mohamed zigor. Guzti gortzea, zergatik guzti gortzea. Baina Iñaki, kontu zer diozun? Nik emanen dizut ideion bat hauek bizioa. Esan! Zer da basamortuan gehien behar den. Ura da. Ura ezin duzu ekartu. Basamortuan inon baino beharrezkoa da ura. Ura eta lapara zelaia. Nire herrian likido beltz bat dago. Usain eta zapore berezikoa. Ezin dena edan. Likido horri petrolea deitzen diote. Petrozer? Petroleoa. Eta nola zigortuko gaitu petrolio horrekin? Mohamed eta Mustafa basamortuko areak zilatzen duten gehienetan petrolioarekin topatuko dira. Eta asko zikinduko dira, txerri galant. Koño baten ideia geniala. Bale, beti itxason nire hiru nahiak. Ekarri izazu zure kutxan dagoen botila. Barruan itsasontzia daukana. Ez aldu itsasontzi batean bizi nahi? Hori, hemen sartu eta zure nahiak beteko dira. Genio engainatu duzu. Ez. Nik ez dut inor engainatu. Botila horren barruan, botila hori gardena da, kristalezkoa. Mundua argi eta garbi ikusiko du. Eta barruan dagoen itsasontzian biziko da. Eta ez, basamortuko aretan.
Eta gure zigorra? Lasai, zuen ez da zigorra. Petrolioa aski ongi salduko duzue. Nola eskatu zure laguntza, pobrea gara. Ala, emain da zuideia bat. Ala, alfombra bat emanen diogu. Alfombra galaria bat, zuen makina baina azkarragoa dena? Ez da galdaria, baina tira. Alabin, bom, alfombra, ra. magoak paseatzera aterako zaiz. Eta urtean zehar turistak. Salud malekum. Gure agurraren esanera azalduko ditu. Bihotzean eraganen zaituzko. Beti ongi hitz eginen dugu zutaz. Eta buruan biziko zarete. Salud malekum, solo. Basamortuetan hauts gehiagi dago. Hau alergia nirea. Eta nirea. Bagoazen.
con el duende. Allí se encuentra con Mustafa y Mohamed, que le cuentan que un camello que tenía mucha sed se ha bebido hasta lo que había en la lámpara. La lámpara de Aladino y el genio de la lámpara ha desaparecido. Encima, cuando le dicen a ver por qué ha bebido de la lámpara, les contesta, porque tenía mucha sed, ¿no te joroba? Y por si fuera poco, el camello le dice, Mohamed, Mohamed, mójame, por favor, que tengo mucha sed. Txintxate, begila, nola pultzen dituan adreioak. Makako, txintxantzaike. Geldi hortz lalai, horle zein da mulai handia egin. Ez dugu inoiz bukatuko. Nire alte baltzalak zure burua baina asko zele efektuagoak dira. Gure burua defendatzeko. Olien, tantxi, konfu, txutxu. Zelutik etolia, baina ez diludiko meta. Zuzkaga nahia, de la Goya ote da? Kontxo! Orain bai, Nafarroan gaude! Zer diozu? Begirako kartelaz, zan, goka! Izo bermelo hori, kartel horrek Zangairiko bidea adierazten du. Zangai, eta non arraio dago Zangai? Zinan uste dut. Halaxe da bai, gutxi natalak gala. Pekingoak, nongoak zaleteztuek. Kanton, Mengon, nongoak. Oso urrutikoak. Hongkongoak. Hor konpongoak! Hongkong eta Hongkong elkarrengoan daude, Hortxe. Fu Manchu mandarinaren antzekoak zarete. Fu Manchu ezagutzen alduzu, haren lagunak alzarete. Pelikula askotan ikusi dut. Hainen ezagutzen baduzu, ezaiazu nolakoa den. Oso gaiztoa. Halaxe da bai, ederki ongi ezagutzen duzu Fu Manchu oso gaiztoa da. Behar zaitugu. Ikusi zer importantea naizen. Behar zaitugu, Fu Manchu dragoia hiltzeko. Dragoia? Nola dragoia? Fu Manchu mandarin gaiztoa da. Ez mandarina, ez telerain jere, pertsona gaizto bat. Gaiztoa bai, baina pertsona ez. Dragoia ikaragarri handia.
Konturatu zaretenez, txinatalok ezin dugu R ahoskatu. R letra L bihurtzen dugu. Egia da, zergatik gertatzen zaizue? Mendietan bizitzen lagoia ere guztia diabetuelako. Jan, nola da posible? Lagoiak oso tulipontziak dira. Lagoela letra sopa bat erraltzen, no? Letra guztietakoak jaten ditu. Maiuskulak, naiz minuskulak, konsonanteak zein bokalak. Eta ere kasuan, adibidez, erre eta gehienak jatezkigu. Lagoi, horko goazuna. Dragoiak horko kobazuan dira. Iñaki zure txanda. Oso letra gutxi daukat, sopa prestatzeko. Noiz arazu? Letra primerako afaria. Nola hon letra ere zarela? Afaria oparoago eta hon letrak? A letra ere, bainoen betesara gaurbagoekoa. O eta letra. Nireak egin dut. A, O eta U letra arkatzeko betekara. Egin zerbait edo bestela jango zaizu. Dragoi jauna, oso bestelako jaki gozoa ekarri dizut. Eta zer emanen diozu. Zaki, baizatzen ari naiz. Txinako pandaratzeko mugiatzen dute. Agier dragoiali ere emai gustatzen zaio. Emai ez bambu. Zer? Bambu. Bantzen? Iso, jandu zaitut, eta Ez jan mesedez, eta emango du dizut, zera, bam, bum. Ez zaiozu ongi. Bambu, bambu. Bang, bung, bang, bung. Bambu esaten da. Bang, bung. Bambu, bambu. Pan, pun, pan, pun. Bambu, zer dira tiro ere? Ez dakit zer ulertu duen panpun horrekin, baina zuk zer ikadazpada ere. Pam, pum, pam, pun, pam, pun. Emutiko dela zabiez dispara. Gure laguna zingratuko da zin egiten badiozu. Ez duzu letra gehiago jango. pentsatu beharko eta zer jango dugu. Zuk ere bambu jan dezakezu. Aukera zurea da. Bambu, ala pampun. Bambu, beti bambu. Honegin. Nola prestatu behar jateko? Otundu, oztina eta olioarekin, entxalada eran. Bueno, lagunok, prezaka gabiltza eta bagoaz. Agur eta eskelik asko. Zergatik esan duzu agul eta eskelik asko. Orain errea auska dezakezu ez. Egia da, baina ohitura eragin izan da. Agul, agul, agul. Bagok arabiaren gandik ikasetakoa irakatziko dizuegu. Salom malekum, Malekum salam. Bagoazen. Aguazen. Iñaki y el duende llegan a China. Alucinan con los nombres, Chuchate, Chulalay. Los y las habitantes de China no pronuncian la R porque un dragón se la ha comido. Van a buscar el dragón y este se quiere comer a Iñaki. Iñaki le ofrece una comida mejor, bambú. Pero como no sabe pronunciarlo, dice pampum, pampum, pampum. sartuko naiz. Hemen bezain hotza egiten du barruan ere. Egia da, izotz, puska zerrina dago eta noiz helduko da eguraldi ona?
Hartza zuriek natu arte ez da, udaberri hasiko. Uretan ibiltzeko kaiakera itxura doka. Trinea dirudi. Lapiko ederra, elefante oso bat Ez da torpoia, agian fokaren bat aterako da, Ruti. Kontuz arpoi horrekin. Jokaren gara eta. Morzai, katxalotea? Oi bai, ostia, txokolatia! Aspaldian joan gabe. Txokolata ez, katzalotea esan du, balearen antzekoa. Nortzak zarete? Pinguinoak ote? Nahikoa. Galikete hauek oinez badakite. Nahikoa. Gu pertsona gara. Bueno, ni iratze bat naiz momentuz, ez irotza. Irotza? Hori bai txizke zozoa. Gu ere hotzak gaude. Negua gehiago luzatzen ari da, udaberria ez da heldu dena. Udaberria ez da hartza zuria erroarengatik urte oso bat darama lotan. Hartza zuria esnatu arte ez da udaberria hasiko. Hartza zuria baina hartza lotia dirudi. Eta zer egin dezakegu, nola lagundu? Lagundu hartza zuria esnatzen. Badakit erremedio egoki bat hartza zuria esnatzeko. Zuek lagundu txarra. Az gaitezen kankari! Tira,
sibona kwenzeka kanjani amantombazane ayazizwe nothing to sing ta-la-la, Iñaki y Adonde viajan al Polo Norte y se encuentran con dos esquimales, o sea, dos que hacen esquí mal. Estos les dicen que están pasando mucho frío porque el oso polar lleva un año dormido y mientras no despierte no empieza la primavera. Todas y todos juntos cantarán para que el oso despierte. Behar dugu ezizera, bestera nor kontsolatuko dugu gorila? Gure ezizera ote da? Hauntzi hau ez haren piragoa. Lapikoa diru izanariko prestatzeko pertsa. Lapiko ederra, elefante oso bat trompa eta guztiz zartzeko modukoa. Lasaidu eta zai gaitezen haiekin hitz egiten. Zuek jan, pelikula asko ikusi du mutiko honek. Baina zuek ez duzu jendea jaten? Ez! Iñaki, ez duzu inoiz ikasiko. Zuretzat arrara dena, besteen ohitura eta usuario arruntak dira. Ez duzu inoiz pentsatu zure herrian egiten diren gauza asko eta asko arraroak direla beste herriendako? Arrazu guztia. Ikasi beharko besteon gauzak preziatzen. Uste dut gure lagun berriek barkamen askatu behar diezula. Bale, markatu, ez jakina osaketa. Agian zuen? Agian zuek aldi guzue lagun... Agian zuek aldi guzue arazo bat konpontzen. Gure esku balego aldameneko janan Afrikako azken gorila bizi dira parke batean kili-kilima jariko erreserbat. Gero eta gorila gutxiago bizi dira. Baina guk zaindu nahi ditugu. Entzuten, hori Bugi gorila da, gorila guztien erregea. Egun osoa horrela da ema, plato malu, ez dakigu zer gertatzen zaion. Eta gure zitela? eta gure zizera oso urrukian dagoenez Kalahari aldean, baina ezin dugu ezer egin. Ideia! Emango diet merendatzeko daukadan platanoa. Ez du platanik nahi, baina beti kantari platanoa lu. Hori misterioa. Misterio diozu? Hori ez du inolako misterio. Ez. Platano balu pelikula baten kanta da. Oinaleko liburuaren kanta. Plano balu. Balu eta ezagutzen ditu da. Bugi gorila, ni balu hartze ezagutzen dut. Aspaldiko lagunak gara, haren bideoa daukat. Bidaliko dizut eta horrela platano baluren kanta hobeto ikasiko duzu. Wow.
duzu ezak? Baina gustatzen zaidana. Hori poster hau, King Kong pelikularena da. Horien pelikuletako posterrak ere emanen dizkizu. Erritmo behar dugu hemen. Aire! Eta platano balu kantaren misterioa konpondu eta gero, gu bagoaz! Gure agur berezi irakatsiko dizuegu. Herri bakoitzan haren agurra irakatsi digute. Irakatsiko dizuegu orain zuei. Aradiarena, salon badekun, egun salon. Txinatarrena, agur, oza, agur. Eskimalena, elur, belur, eta zutur. Eta orain zuena. Arrano koloren erara. NBAko jokalariaren erara. Espero nuen agur berezia. Zer uste guk ez ditugula telebista saskibalo dikara? Sorpresa garantak mundu honek ematen dizkiguna. Beranduegi egiten zaigu, eta gu joan behar gara. Martina gora, Martina azkarra, Martina gora bera, badakizu nora. Orain bai, Euskal Herrian gaude, etxean berriro. Bidaia polita, mundu osoa korritu dugu, baina gure bidaia ez da turistikoa izan. Ez! Ez da hartu bidaian ikasitakoa. Munduz, herri bakoitzak baduzte irakatzen.
kultura guztietatik zerbait ikas dezake. Ez dut inoiz ahaztuko. Gure herriko hizkuntz eta oiturak perdonatu behar ditugu, baina besteen kultura ezagutu eta apreciatu behar ere. Guztiak beharrezkoak baitira. Eta Zaharra dioenez txapela buruan, Ibili munduan. que no dejan de cantar Plátano Balú. Iñaki se muere de miedo porque, como ha visto muchas películas, cree que la gente africana se come a las personas. En las películas también ha conocido a distintas especies de primates, a Chica de Tarzán, King Kong, el gorila Joe.